Gaur aterako dire Bilbotik, aterako da arratsaldeko bostetan, aterako da bidai bat Bruselasa. Horre, hango parlamentariokin hitz egingo dute, pues pizka bat pentsioen egoera, hemengo pentsioen egoerari buruz eta hori. Hemen orokorrean ikusten ari gara gauzak ez direla konpontze baizik eta okertzen ari direla, ze Toledoko paktuaren inguruan eta hori murrizketa besterik ez dago. Pentsioak oso bajoa daude, gehien bat emakume sufritzen dugu pentsio bajuna, eta hori horren alde borrokatu behar dugu. Orduan badugu denborarako, badugu borroka itxeko hori. Orduan animatuko nuke guztiei, pues astelenetan etortzea onera. Baina ez da guretzat bakarri baizik eta gero gazte jendentzat ere. Ze gazte jendea gelditzen ari da lanik gabe dago, oraindik ze, claro, gero eta berandugo jubilatu behar da. Orduan horren arabera jendeak gazteek ez dute lanik eta haientzako ere gero pentsio batzuk izango dituzte, ba, oso kezkagarria.